Atzo hasi ginen bosgarren eskola soberanistan, Manacorren, Mallorca Irland, eta egia esan nahiko ongi abiatu da. 80 lagun inguru gaude, hizlari eta ikasleen artean nolabait esateko. Gaia transizio ekosoziala da, benetan oso kezkagarria den gaia, eta kezkatzeko arrazoiak mai gainean jarri zitun mintzaldi batekin hasi ginen, oso pedagogikoa, baina une berean oso zirraragarria, datuak izugarria direlako, eta gero pasa ginen mai politiko batera, hor pixka bat Madrilgo instituzioetan ordezkaritza duten eragile soberanisten ordezkariekin, eta bueno, horre jarri ziren mai gainean egungo egoeraren ezaugarri nagusiak eta etorkizunerako aurreikuspenak ere bai. Eta bueno, han nabarmendu zen soberanismoa indartsu dagoela eta beharrezkoa dela eragile soberanisten arteko elkarlana, eta gaur egun eraldaketa aukera guztia pasatzen direla herri bakoitzan egin daiteken aktibaziotik eta bestetik elkarlan horretatik. Beraz, ongi abiatu da eskola eta espero dugu hurrengo orduetan bide beretik jarraitzea.